Orain ikastaro batean gaude sartuta. Ikusten duzuenez, ezkerreko barran hainbat aukera aktibatu dira. Ikastaroen atalak ikusi ahal ditugu, adibidez lehenengo eta bigarren modulua aktiboki daudelako. Beste moduluak oraindik hemen erdialdean ikusten duzuenez, desgaituta daude. Horrez gain, ongi etorri atalean bestelako informazioa topatuko duzue. Eta hemen, goiko atalean, gure aurrerapena zein den ikusi ahal izango duzue. Modulo batean sartzeko klik egin ahal dugu hemen edo ezkerreko barra. Klik egiten dugu eta modulo horretan egin behar ditugun ekintzak eta baliabideak topatuko ditu. Ekintza bat osatzen dugunean ikono berde bat aktibatuko da. Ez bada automatikoki aktibatzen, guk egin ostean klikatuko dugu eta eginda jarriko da. Gero, ataza entregatzeko, atazaren atalean jarriko gara. Klik egin